El de Reddit más No, quita esto. Vale, gauza da. Joan bere kanalera, mese. En plan, Bideo- bideo gehiago ditu. YouTubera. Bai, baina ez dira antzekoak. Es que da brutal. Bai, oso egin da dago, eta dau como hor, pues hori, dauko komedia, baina ni entzun dakot, daura jendea uste dula, ez delako benetako masoi topo bat. Hau da, ez dela benetazko masoiak. Ez direla, hor agertzen dienak, ez dira benetako masoiak. Eta ordun, nire sekzioa, egin duan PowerPointa da, zein diren benetako memegintzako masoia 100%. Ahora, hendik aldatu daiteke, baina da 100% real. Jarri lehenengotik. Real Nada presentación. Pum. Real Euskal Insta memergintza masoi. Bea, paso. Vale, lehenengoa. Da, norakoa da mementzaren egitura. Hau da, sortu daiteken simbolo. Zu memegintza irudikotu nahi baduzu, hau da, atatzen ezun simboloa. Hau zer representatzen du? Zirkulua da memegintzaren barruan daun guztia. Vale? Zirkulotik kanpoan dao beste gauzak. Hau da, errealitatea. Tipo, dute que sacar el carnet de conducir, basoaz zirkulotik kanpora. Porque memegintza horren ezin duzu, yo que sé, kotxe karnetatera. Ordan guztia da zirkuloen barruan dagoena. Eta gero triangulua da, tipo, eliteak edo, bueno, no eliteak, pero tipo, sortzen dituzten pertsonak. Sortzaileak. Masoiak. Ez dira guztiak masoiak. Jarraitu. Orain, ikusiko dugu nola dagoen... Mi kolega! Nola dagoen moratuta piramidea. Vale, piramidea. Alde batetik lehenengo dauzkagu, zazpi zati desberdintan dagoela donatuta. Lehenengo dau, zati como basuena. Bueno, no, hobesan da. Azteko, ikusten duzu dagoela bitan banatuta. Tipo, masoiak izan ezik, beste guztiak dauz. Baif edo Elisaren atala. Ja, baina mugitu pizkat pantalla. Tipo, ikusteko hobe. Da, maz pantalla. Ezin da esko mugitu, Ezin da mugitu. Ez que kablea ez da oso luzea. Ai... Bueno, ikusten duzu. Bai. Vale, gauza da. Aldate, eskerren dagoen guztia da Elisa, hau da, el Baif, la Vibra. Eta gero, beste aldean dagoena da content, kontenidua. Kontenido. Lehenengo dago, zatirik basuenak direla Baif manipulatuak, hau da, eliteak bere zirkuito guztian egiten duten Baifen moldaketa guztiak azkenan geldatzen dena da, Baif bat, dena como erabaki dena zer den la cosa de ahora, zer den pentsatu behar dena orain, eta hori da Baif, eta honetan sartzen dira Baif manipulatuak, hau da, jendea manipulatu izan dana, honen Baif zirkuitaitek. En plan moda, no? Bai, tipo moda. Modan dagoen erabakitzen dute goikoak eta gero bekoek hori da, tal cual. Reproduzitu. Eta content da más tipo repost. En plan, zer da egingo dan kontenidua. Zein da justo orain famatuak esango den argazkia edo olakoak, vale? Vale. Orduan, daoz, 3 maila desberdin, honen barruan, dao lehenengo, Baif manipulatuak eta langileak dira content manipulatuak, hau guztiz manipulatuak dauz. Gero, maila ertaina dela, Elisa ertaina, hau da, Baif influencerrak, hau dira, Baif manipulatuetara bidaltzen dituzten influentziak. Tipo, hauek erabakitzen, hauek dira como emisarios, como misioneroak. Vale. Baina beraiek ez dute erabakitzen zen izango den Baifa, edo nola aldatuko den. Hor dago Dulceida. Bai, egon litzateke. Hau da, Euskal Memegintza, Dulceida ez da Euskal Memegintza, baina. Eta gero dauz irautzailak kontentan dela, dagoen kontenidua hartzen dutela eta beraiek zabaltzen dutela, baina nahi duten bezala. Orduan hau da pizkat bereziagoa. Eta gero dau Elisa altua, hemen dau Baifaren kontrola. Norbait sortu inda. Maketu irratia zuzeneko erdian testingururik gabe, sartxa bezalako esperientzia. Elisa altua. Eta hemen dau Baifaren kontrola, dakote Baif, egongo den modan dagoen gauzak,
beraiek kontrolatuko dute nola izango den. Ez dute kontrolatuko zein den esentzia, ze esentziak azkenean masoiek ateratzen dute, baina beraiek como que hasten dira como, no esan dezaket, como la primera rueda del engranaje, ¿vale? Beraiek ezagitzen dute nola hasiko den. Eta noblezia kontaren kontrola berdina. Irautzailek bezala, baina beraiek irautzaileen gainetik dauz. Eta gero azkenik dauz masoiak, dira esentzia, gainera, dira pizkat, ilunetik kontrolatzen dute guztia. Zuek ez dakizu kontrolatzen hori dela, baina benetan hor dauz beraien mobila egiten. Eta bederatzi hori zer da, bederatzi masoi daudelako? Ez, dira ezin maz banatzeko. Bale. Banatzeko zenbat gauza dauzen. Egiten dute, Ez dut lertzen banaketa hau. Bai, dauz, bat eta bi, bat dira. Baif manipulatuak bi langileak, 3 eta 4, 3 dira Elisa ertaina eta 4 irautzailea. 6, bale, bederatzi ere, baina 0, 8 eta 7. Hau da, geroago ikusiko dugun gauza bat, baina bueno, hasiko nesa saltzen pizkat nola funtzionatzen duen, 7 da, zelako dauz kontu batzuk erabiltzen direla, badibidez, baif manipulatak edo langileak manipulatzeko. Bale? Dia, kontu batzuk ez direnak pertsona batena, baizik eta adibidez, kaso honetan, Elisa ertaina eta irautzaileenak direnak, eta hauek jende herri botatzen dituzte, beraiek vibrak, beraiek kontenibua eta hori guztia. Bero, berdinak gertatzen da, Elisa hartu eta nobleziaren artean, horrezagatik dentzen da 0. Ze 0 da, komentzua, da como el gran filtro. El gran filtro. Eta hauek kontrolatzen dute zer izango den, oza, haiek erabakitzen dute zer gertatuko den. Dana erabakitzen dutena da bederatzi. Hori da, bai, baina hauek como que hasten dira un poco, oza, bederatziek erabakitzen dute zer izango den, eta 5 eta 6ak erabakitzen dute nola izango den. Vale? Osea, Eta 0 da, como daukaten herramienta Elisa ertaina eta irautzailea kontrolatzeko. Vale? Eta baina 0 orduan da como la cámara alta, da ez du inolako funtziorik, baina bere onarpenari barik ezin dira aurrera joan legeak. No lo tengo ni puta idea, baina suposatzen dut baiaz. Eta 8 da, como, da, uste dutenek, botera dutenek, uste dute botera dutela, baina benetan manipulatuak izaten dira sistema eskutuengatik, eta hauek dira sortzia, dira sistema eskutu hauek. Vale? Osea, eskutatuta daudenak dira sortzian daudena. Edo bederatxia. Sortzia dira erramintak, sortzi zer eta zazpi. Bale. Erramintak dira, soilik erramintak. Ez dira benetazko gauza. Bale. Ez dira pertsonak, sabes? Ez que hau lertzeko zaila da, Bueno. A ber, dauz, dauz. Bai, eta nola ondoreztatu duzu hau guztia? Ez que, dara matzat denbora asko. Hau ezagutzen eta hau nola funtzionatzen jakita. Bota horrela. Vale. Hau da, lehenengo eskaloia. Megintzeko eskaloi basuena. Hau, hemen dauz kontu basuenak eta manipulatuak izaten dienak. Eta hauek pizkat egiten dutizte, kontenido txikia ez dena asko heltzen, baina beno, dira como esparcido, ¿sabes? Eta hauek alde batetik batak dira baif manipulatuak, hauek goikoek erabaki dute zein izango den baifa honentzako, eta biak dira kontenidua. Ikusten duzunez, konteniduko askoz gehiago dauz, logikoki, sare sozialetan kontenidua ikotzen da, ez baifa. Baina beno, bateko taldeek uste dute como que beraiek dekote como una personalidad eta una vibe eta una cosa super propia, baina benetan dauz guztiz manipulatuak. Eta bikoek egiten dute tipo repost eta holan eta jarraitzen dute goiko esferek egiten dutena. Eta hemen ikusi... mitika, bi zenbakikoak dira mitikaz kuentas que repostean. Ez dira repost, baina jarraitzen dute como el tipo de meme que se sigue. Egiten badira vídeos de no sé qué, hauek egiten dituzte. Egiten badira un meme, ez daki zer plantillarekin egiten dute meme bat, ez daki zer plantillarekin. Adibidez, munduko Twitterreko konturik txarna, Euskal Herria fumar, non egongo litzateke? No, gora egongo litzateke, ze...
Osa, jarraitzaile asko dituzunean botere bat dakozu. Osa, influencer. Claro, hor dakazu influentzia bat, incluso Baina gorago, Euskal Herria fumar egiten zuena zen lapurtu memeak. Bai. Eta hori egiten jarretzen, no? Bai, baina berak erabakitzen duzen memeak lapurtu, sabes? Eta berak egotzen dituzten... Eta gero modan jartzen ditu lapurtutako, berak aukeratutako lapurtutako memeak. Hori da, baina goiko esperak badakite zer lapurtuko duen. Osa, prestatu dute guztia berak lapurtzeko nahi dutena. Horrezaitik, beraiek kontrolatzen dute, baina berez kontrol edo potere bat dekote jende herri sumean. Vale? Hemen, adibidez batean ikusi ditugu kontu, ez oso famatuak eta askot jagarra itxarle, adibidez Urkoño, Arguiñano Turko, Zuloide, Basajaun, Olkia, Karpintxo edo ezin loi, eta gero bestaldean dauz kontu asko dozela hilda, edo ez dituztela ja gauzak igotzen, edo ez dituztela ja eser igotzen, adibidez siripost.exe, Gipuzillat postin, Talobel, Euskal Memelari 666, hauek ez dute zer igotzen, pitxu ez dutuzte. Gero gauzak tipo memes basarrate, memes bilbainos, dauz onelako kontu asko dauz, baina hau guztik manipulatuta dauz, adia, como guztik manipulatuta. Arabar patata / troll.malchurra Nombre pocho. Protosrori jurruspontik posting. Eta horiek dia, tipo eskaloi bat zuena. Nahi dozue, pues bueno, hor ikusteko, nahi dozue ikusi Instagramak, eta hor guztiak dira Instagramekoak. Eta horiek dia, pues eskaloi bat zuena. Bota aurrera. Hemen, erdiko eskaloia ezagun genuke, influencerrak. Hauek, botere pizkatekote, zer gertatuko den. Hostia. Hemen, gauza oso, arraroa edo pizkat bitxia dena, da, hemen sartuta dagoela, Aitor Tok eta Tok Band. Hau dela, musika talde bat, azken finean. Baina, eske, Aitor Tok, uste dugu baino, askoz gehiago sartuta dago, memegintza munduan. Eta askoz gehiago, influentzaeko, honen guztian. Eta orduan Aitor Tok, hor, botere bateko. Eta Tok Band, beraien, nola egiten dituzten beraien postak, askotan ikusten da memegintzan eta goiko esferen influentzia, eta azkenan hauek jarraitzaile asko dituztenez, influentzia bat izango dituzte herri sumean. Orduan, hor jarri ditut. Gero, beste hauen artean dago Sagrado, daoz, beste kasu berezi dira Sagrado, Lil Gudari, Izurri Baltza esan daiteke, Herri Batasuna, Herri Batasuna ez, hori da beste gauzak edo Absolut Urdulizon jarrizim, direla maz... Non da Lil Gudari? Sagradoren behan. Eta hauek dia gehiago dauzenez esferaltutako talde barruan dekoteko botere bat, baina beraiek berez bereien kontutatik jendearen kontrola izateko ez dekote askorik. Baina dauzenez hartuta beste jendearekin edo kontaktu dauzenez botere gehiago duten jendearekin, hauek bai dekote... Lil Gudari añantu dago. Gero beste kontu batzuk ez direna memei buruz, baina influentzia bat izan dituzte direla kebab mungia, dela kebab bat, literalki, kebab bat, eta herri batasuna, dela herri batasunaren, herri batasuna tipo alderdi politikoa. Instagram kontua, oso ona dela. Eta gero beste Insta kontuak dauz, Lakrasti Manin, Otxarko Postin, jardunaldiak, Bermeo Doktorea, Otegi Gamer, Leorrena, Txintxua, que en kaso hauetan Leorrena eta Txintxua Instagram ez dakote como kontrolik, baina beno, Twitterren badekote beste jarraitzaile askoz gehiago, eta orduan, pues hori, Princesa Leticia pizkat berdinak gertatzen ari zaira, eta hori. Eta gero beste aldetik dekogu, kontuak, ez dauzenak erabakitzen zein izango den bai faldaketa hau, como moda aldaketa hauen barruan ez dakote kontrolik, baina badekote kontrola, pues agian nolakoa izango den kontenidua plantillak eta hola. Pues jarraitzaile gehiago dekote. Manifas, Oiartzungo, dela Oiartzungo... De Oiartzun. ¿Qué me dices? De Oiartzungo kontu bat. Eskalopetarra Agirre, Salvator,
Patxiku.kalamua, PNV Gaming, Sagardo _jategi eta Afalduen Boragaldu. Ikusen deizako baitare, Sagardo _jategi eta Sagrado direla kontu berdineko bi admin desberdin dekotela pues bizion desberdin bat. Nola izan barko den memegintzaren gestio. Bota horrela. Hemen ja hasten gara, benetan, kontrol oso handia dekoten jendearekin. Lehenengo, Bilbotarrak Bilbon? Bilbotarrak Bilbon? Bueno, esan goratzen zein da. Sardintzarra, hau da, influentzia asko izan duena, bereziki baifan, nola egin behar diren memeak, nolakoak izan daitezken, eta holan, influentzia asko izan duena, Komando Alboka, Euskal Meme gintzeko ia lehenengotariko kontuetarikoa, Komando Albokatiko beste admin batzuk dira orain dauzenak masoien altuan, baina oraingo momentuan Komando Alboka ez deko besteak dekoten botere bezain handia. Salabardo, oso botere asko oso handia, eta hau bai, pizkat ilunean egiten duena, bera ez ditu jarraitzele askorik, baina bestean bere ingurukoen influentzia oso handiako. Orduan, gizu zer datorkit burura. Zer? Ez que te pega tanto hau egitea Asunen aurrean. Euskarako aurkezpen no ironiko bat. Literal, En plan, Edu, con sus oleadas del LOL, eta zu honi buruz hitz egiten klase guztiaren aurrean. Kurset neska, honek baitare ez deko jarraitzele askorik, baina influentziasko dauka, zirkulo honen barruan, Sitpoz basatia, el Bocalas, el Erleuntzias, Baraka ironio. El Bocalas y de la Bocalaberinto. Hori da. Lehen deitzen zan Bocalaberinto, baina baneatu egin zuten, esabatu egin zuten kontua zeaterazi zuten, sin más, Pérez. Eta hola, eta el Bocalas eta el Erleuntzias ziren el Bocalaberintoko adminak, bi desberdinak, Baraka ironi, Twitterren influentziasko dakona, Postoskorri, Glorious Navarre meme, Barbasarro, imágenes cachondas, eta Bilbao etarra. Hauek dira baifan, influentzia gehiena ditkoten, kontu asko, hauek historia asko dekote, eta pila bat itxein daiteke hauei buruz, baina ez dugu denbora hainbesterik. Eta gero, kontenaren barruan, sartu ditut, jarraitzaile asko dituztenak, eta euskal meme gintzen barruan, batzuk gehiago, batzuk beste gutxiago dauzenak, baina ez dut erabakitzen zein izango den baifa, ez dut erabakitzen nolako izango den moda eta holan, eta soilik tipo kontenidua igotzen dute, eta kontenidu hori, influentzia asko izango du besteengan, pila bat, baino ez dute como erabaki horiek esaten, sabes? Ez dau como kontrol hori. Dira, Maketo bi, porque lehen deitzen zen Maketo, baina orain borratu egin zuten, ez dakizea den, argoatzen zerretatu zen konkretuki, Sango Ziou, dela bideo parregarriak en plan ikotxintan Instagram kontu bat, Infernuko espata dantzaria, Solomo Gangsta, hau ere kontu mitikoa, memegintza berria, Eskalope Taragirre, Simaur Postin, dela lehen alpatu dana, Porrotzimaru, Sintxangang, el Jonan Frase, Strapnaldo, eta gero, hemen menzio oso berezia, HBSP Posting 2.0 dela erandioko kuadrilla baten Instagram kontua igotzen dutela, tipo, dira como el maquet, imaginau, ez maketu erbatea, baizik eta teje, Instagrameko kontu bat izango balu, baina oso famatu, baina erdia famatu bihurtzen da, ze denbora guztien gauzak igotzen ditugu, eta, pues, eragin bateko. Jendean. Gure etorkizuna. Praktikamente. Bota horrela? Masoiak. Lau dira. Esoteric Cho, Komando Albokako admina izan zena, Zipaio _etarra / lehen aipatu dana, Horni Gorriti, baitare aipatu dana, eta, hau espero ez zana, Universo Galiziar bat. Atxerritar bat gure espera guztia kontrolatzen. Eta hau ez da txantza. Erdiak el Zipaio etarra duela urte bat ez duela serie gotzen. Guztiak, hauek guztiak dira gehiago, kontrola da desde las sombras. Ikusten baduzu Esoteric Cho borrado egin du guztia, baina Esoteric Cho izan zen lehenetarikoa. Egiten memeak euskaraz eta holan, lehenetarikoa, baina borratu egin du guztia.
Eta berez beraiek gehiago egiten dute como kontrolatu behan dauen kontuak. Tipo, lehen aipatu ditudan kontu guztiak, pues horiek influentzia oso handia dekote, abi guztiak. Eta abi guztiak erabaki dezakete edo dekote hor como manibelas aukeratzeko zer izango den urrengo moda, urrengo baifa. Bot horrela. Vale, orain dau, 3 filtro handia. Momentua, jarraitu esaten, memeo que flipas. Memeo. Txixagarrenaz! Kumena joan nahitek irakasle. Daurenengo, herriaren kontrola, gero, funtzionarien kontrola eta azkenik boteraren kontrola. Hau da, lehen azaldudan bezala, herria kontrolatzeko erabiltzen dian erramintak, gero, funtzionariak hau da, herria kontrolatzeko bidalieta dauden pertsonei kontrolatzeko dauzen erramintak, eta gero, botere, goiko botera kontrolatzeko dauzen gauzak. Hau da, imaginau, herriaren kontrola, gu izango inateke herriak. Eta hauek adibidez izango litzateke sare sozialak. Gero, herrian dauzenak izan daitezke tipo politiko, pero de baja, de poca monta, ¿sabes? Erabaki dezakete gauza batzuk non zer egin beraien herrian, bera alkateak dira, jo que se horrelako gauzak, ¿sabes? Baina ez dekotain beste poterik. Gero, botearen kontrola, botearen izango litzateke, pues gauz, pues, pertsonako oso garantzitua, tipo ministros, Pedro Sánchez, partido politikotako buruak, eta hola. Eta gero masoien artean, pues egongo da Bill Gates, yo que sé, Ibai, txiki Ibai, txiki bat, pues, hombre, o sea, hori, ulertzen da, bota horregantz, ja, Josu gabe. Herriaren kontrola egiteko, dauz bi metodologia. Eta, hemen, gu gauzon guztiei, barruan gauz, honen barruan gauz. Herriaren kontrola, manipulazio pasifikoa dau alde batetik. Ze izango litzateke manipulazio pasifiko honen erramintak? Maketo Concelo, adibidez, Consello, Tractores.ironia, Fernando _Funny account, Euskal Nightcore eta Maketo Irratia. Gu barruan. Gu azken finean ez gara pertsona bat, talde bat gara, eta gu, naizta nahi edo ez, manipulatuak gauz. Eta manipulatuak gauz, tipo, ia guztietatik. Pertsona ia guztien gandik, manipulatuak gauz. Eta gero, bestaletik dau, violentzia instrumentuak. Hau da, violentziaren bitartez, manipulatzen dituzten instrumentuak. Hau izango txeteke polizia bezala. Hemen, dauzen kontuak dira, Vox Nafarroa, Controles.ironi, lehen ikusi duguna, Recta Praxiteliana, EH News Resistance, dela, bueno, adibidez, ikusteko ja, Vox Nafarroa da, hor ikusten den, pues, Espanya eta Arrano Beltza eta Nafarroa da hori da como se dice esto, perfila. Gero goian da ona da, EH News Resistancearen perfila, eta gero da, arratsaldean esaten duna, da, Controles Ironiren, argaziat. Eta gero, Martin Berezien matxina da. Dauzen, erdia kontratzeko dauzen kontu ezberdinak. Beitu, Josu. Josu, Ez galtza. apur bat guztien txat. Hauek dira, Josu, azaltzen egon naz, herriaren kontrola, aipatu dudan lo de herria, no sé qué, no sé cuántos. Pues hau da, herriaren kontrola erabiltzen dian kontuak. Eta honen artean dau, Maketo Irratia. Izango litzatekela manipulazio pasifikoaren barruan. Zer dau, manipulazio pasifika eta violentzia instrumentuak. Eta manipulazio pasifikoan, bueno, hori ikusi dezakezu, Tractores Ironia, Maketo Consello, Euskal Nightcore, Fernando Funny account eta Maketo Irratia. Eta gero, violentzia instrumentuak da Vox Nafarroa, Controles Ironia, Recta Praxiteliana, EH News Resistance eta Martin Berezien matxina. Vox Nafarroa, de hecho, zean, Instagram kontua gestionatzen hasi nintzenean, Asibarrekin batera, bakarrik jarraitzen genuen, garai batean, Vox Nafarroa Instagramen. Es que, pues, konexio egon bardia, Josu, konexio egon bardia. Boto horrera, baina. Vale, horaren dau, hauek dira, erabiltzen diren kontuak, influencerak manipulatzeko. Hauek dira, Launch Ironi FIFA 14 auso momentu, Zipa Yolop eta Ravertebral, eta Kogato Alboka.
Baina hori ez dira animes ardiaz. No? Ez dira emojis. Bai, el sol negro. Ministerio de Igualdad. OMG. Te lo juro, hemendik badirunea, dira albinas ardiaz. Ez que hori da Meeting zipaio etarraren perfila, baina sol negro batekin. Ez da, launch FIFA amalau. Eta kontu guztia FIFA hauek amalau garatzen dituzu, claro. Hemen izagotzen ditut. Eta Kogato al Boca, pues hori, ja hori erdi hilda dau Kogato al, bueno, erdi hilda no, Kogato al Boca guztiz hilda dau, baina bere momentuan baita ere izan zen, pues hori, kontrol, manipulazio, instrumentu bat. Bota aurrera. Eta hemen dau... No, brother. Gauza garrantzitsu diretarikoa direla, boterea, dominantza sekretua. Zer erabiltzen dute? Alde batetik dago, BHIA hitza zambrada. Ez que kontxiente zara zu aurpegia tapatuta dut. Bani ez. Ja, eta es obvio nor zara, diozuko dago. ¿Entiendes? En plan, bueno. BHIA zambrada eta Minority Language B. Hau iti, alde batetik, BHIA zambrada da pizkat non igotzen dira jendearen artean dagon mezuak eta azkenan finean igotzen dira manipulatu nahi direnak edo gehitu nahi diren como jokabideak eta ez dira jartzen kendu nahi diren jokabideak, orduan manipulazio instrumentu ikaragarria da. Eta gero bestaletik dau Minority Language B dela ia baten bitartez sortutako neska bat que beraien perfila teorikoki da estatu batuetako neska bat, baina ez da reala, da ia batez sortuta. Estatu batuetako neska bat euskera arbasoak dituena eta euskera ikasten ari dena eta hoi gortzen ari da eta orduan guztiak dauz pizkat baboseando. Vale, bota horrean nahi baduzu. Eta hau da, piramidik kanpo dagoena. Bean, jarraitzaileak egongo lirateke. Tipo, kontu guztien jarraitzaileak. Sustentua. Gero, alde batekin dauz independenteak, hau da, megintza barruan dauzen pertsonak, baina triangelu honetatik kanpo atzera direnak. Dauz sistematik kanpo. Independenteak dira. Eta gero, beste aldetik dauz etxaiak. Ez dau sistema barruan, etxaiak direlako, baina como kontekstu berenaren barruan dauz, etxaiak direlako, tipo, azkenan memegintzaren zati bat da, honen kontra egitea. Vale? Eta jarretzela baita ere, pues, kanpok dauz, behaiek dira jarraitzen dituztenak. Da, boterak ematen dituztenak, baina ez da... Hori. Bota horrela, bai. Etxaiak. Dekogu, poskorra, hile gindana, memeada, ane lindane, argazkirik ez dauzenak, kurba praxiteliana, eta gero dauz, CP. Dakiro zer den CP? Club Penguin. No. Bueno, hor notizia bat dau, eta horri buruz da, eta dauz, Ruben Etxebarria, eta Lupe Barrabaja pelukera. Hauek dira, bi kontu, Ruben Etxebarria da, Mr. Bizkaia izan den gizon bat, eta hau da, esan dezakegu COD CP. Zuek ulertzen aldo zuena edo zutena, CP buruz zer den. Bota horrela. Eta gero independentak dago Ukrania jala, mercadonachavista.png eta Unai Goitia. Eta hori dira, pues, guztiz sistematik kanpo dauzon jendea. Unai Goitia adibidez Twitterren aktivitate oso handiako. Ze, pues, imaz da Euskal Kirolak egiten duen mutil bat, eta oso majua. Baina hori, ez dago como sistema barruan. ¿Por qué no hemos revisado? En fin. Gara ahora, la negui marco dut, qué remedio. Gara total, censura, censura. A ver, dago, argazki bat, que...